Berbagunearen sorreran euskera sustatu, euskera bultzatu eta euskera bermatzea dago. La iniciativa que surgió el año pasado fue novedosa y fue un éxito. Esa iniciativa hay que agradecerla sobre todo a las personas que quieren, viven y sienten en euskera y sobre todo, aparte de las instituciones, a las empresas que hacen posible este tipo de eventos. Aldundiaren izenean, azken batean bide beretik goaz, ez da? Eta hemengo erronka nagusia erabilera da. Hemen islatu nahi duguna da, euskera bizia dala, gure txoko, eskina eta herri guztietan, plazetan eta hori berba egin behar dugule bizia dalako. El planteamiento de Berbagune en esta segunda edición es, como hemos comentado antes, el de plantear que el euskera es una lengua viva. Todos estamos dentro del universo del euskera y la posibilidad de que el Berbagune que hoy presentamos sea también factible en nuestros pueblos, plazas y ciudades, porque efectivamente de esa manera será y mantendremos el euskera vivo como realmente tiene que ser. Bueno, Berbagunearen helburu nagusia euskera eta euskeraz konpartitzea da, compartir el euskera en euskera. Hori da helburu nagusia. Oso ekitaldi interesantea ikusten dugu, arlo guztietagoko jendea elkartzen delako. Datorren asteko asteazkenean, hilako 23an, batuko gara 1600 bat lagun, 4 txanda izango dira, con el objetivo de practicar a nuestro ritmo y como se pueda. Gente de los institutos, alumnos de BH y de bachiller, alumnos del Euskaltegi, personalidades, famosos y demás. Y bueno, eso es lo que vamos a ver, lo que vais a poder ver el próximo, estáis invitados también, Jakina, el próximo miércoles, día 23. Xabier Euskitzeri eta bioi egokituko zaigu xixatzaile lana egitea. Bai, nolabait ere hartalde hau gobernatuko duen hartzaina izan beharko dugu. A veces se da la situación surrealista de que entre dos euskaldunes la conversación se dé en castellano y luego al final te des cuenta de que, vaya, podíamos haberlo hecho en euskera, ¿no? Yo creo que el Berbagunea ayuda en ese sentido, en el hecho de demostrarnos que hay gente muy diferente. Nos ayudan, por ejemplo, gente conocida, como tenemos aquí, que van a apoyar el Berbagunea, a demostrar que efectivamente el euskera está en muchos ámbitos. Maila aldatuko dugu eta danon arteko berbagune bat egingo dugu. Nahi baduzue. Bueno, lehenengo berbagunea, zero. Así que gero mugitu behar duzuen maila, eta hori zenbaki hartu behar duzue, ez? Pasai urtean egon nintzen eta lehenengo mailan eta horrela azten dira hor ziren ikasleak edo gazteak. Bueno, gazteak baina euskaltegikoak, eta esan nintzen, uste dut ospetsuak daudela. Atletikekoren bate dagoela eta horrela. Gure neskamutilak referenteak ikusteko eta haien referenteak direzena bai jokalariak edo bai artistak edo bebai ispilue lana egiteko, ez da? Eta nik uste dut hori oso importantea dela referente horiek haientzako eta azken batean berba egiteko. Brigitte Bardot zalako bat, tekniko balitz euskaldun dutaz. Orduan, negurikoak ere hasiko liatek gara. Seguro, bai! Atletiko jokalari bat etortzen badego, berandu usagotorriko gara. Ni bostena, askaldi honetan gure atletiken esate baterako euskeraz berba egin alda prentsaren aurrean. Lortzen dugun batezbe gure neskamutil gazteien entzat eredua eta jarraibidea. Beraz, batezbe atletikeko neskori eskerrik asko baitabe moten dozuen posagatik eta detan emakumeen alde egin dozuen berdintasunaren alde egiten dozuen lanagatik. Ni iretzako ez dakiko bat da hemen egotea eta piropo horrek entzutea, hasik eskertzen dire. Eta bueno, ikusten dut atletiken legogula Jose Angel Giribar referente moduen eta ikusten dut berak emoten dauen modelo bat dela guretzako eta berak euskerari beti laguntzen dio. Beti hasten da euskeraz mundu guztiagaz, naiz eta erdandu nahi zen. Apur bete reflexionatu eta apurka-apurkeran artean lortzen du. Erdea utzean,
Donostiaz batak ez besteak, nik ez genekien, euskalduna ginenek, baina, bueno. Eta agian nien nintzen euskalduna. Bueno, ni apurtxo, euskaldun berriana, euskaldun zaharra nahi zenez, euskalduna eta zaharra nahi zenez, gara jarretan ja izango nintzen euskalduna. Zaitu behar dugu euskeraz egiten beti, denungo hitza. Datuen arabera, bilbotarren arteko 25% jakin eta erabili egiten dago, eta beste 25% gehiago daki, baina igual ez dago erabiltzen. Orduan, esan daiteke, hau da basua zelan ikusi, erdi beteta edo erdi utzik, 50%ak hitz egiteko aukera daukala naiz eta batzuk, hori da egin behar dugun bidea. Danon arteko elkarlana azkenean, euskara sustatzeko eta benetan, eta uste dut lanak hasitako gainera lana aurreko legealdian dintzatuko udaletxean, zelan ez, Bizkaiko Foru Aldundian ere horren aldeko aposto egin da. Ez bakarrik instituzio moduan edo erantzukizun publikoa daukagulako baizik eta benetan sinestu egiten dugulako danan arteko lana izan behar delako. Importanteenak, zuez arete azken batean, bidea egiten dugu guztiok. Guk alde batetik ezin gara joan eta zue beste aldetik. Joan behar gara alkarregaz eta horrela egiten da bidea, alkarregaz joaten. Azken batean hori da gure erronka. Eragile guztiekin azken batean heldu gara heldu.